Ruedakar korte bat 0-2, argaz badugu, hortaz revoluzio zeingo dugu baita ere, eta zeta isa ardatzen jarrita, giratuko isa goraka diametro izateko, eta hasiko gara marrazten, markatu, lerroa, marrazten, gure kasuan diametroa metriko 33 da, uten gara horrela, gero gore igotzen da, luzetasun badauka hemendikan, guitzakau kontrol eta shift sakatuaz, eta gero diametro batetan joaten da, eta hemendikan ja relazio esnatzen diogu, esten gara hona, eta etxiten dugu. Hau da gure figura, eta akotatzen hasten gara, eta restringitzen. Alde bate batikan esaten dugu hemen gaudela 33 zati bi, 33 zati bi. Gero, esaten dugu atzeko diametroa dugula 40koa, eta hemen goa 48koa. Hau esaten dugu 40koa dela, hortaz hemendikan honea izango da 20. Eta hemen goa esaten dugu dela 48 zati bi dela luzerekin joaten den gara ondoren, pizza osoa esaten dugu 133. Hori akotatu beharren, igual komunizegu zatika joatea, eta zaborratzen dugu, eta zen ez hemendikan. Erresa delako nire ustez, zabalera honen 13 dugu, 13 jartzen dugu. Ondoren, hemengoa esaten dugu dela 55. Jartzen dugu, eta totalean bai, hau jarrita du, ja bezigituta gaitzen zegoera bat, ez? Horretaz aparte, esaten dugu revoluzioa dela ardatza hau, eta esaten dugu izten dugu. Eta ja balako gumen ardatze ginekan, hasiera batean. Ondoren, ze falta zaigu? Zulo bat erdian dijoana, hortaz, plan honetan jarrita, esango dugu zulo bat egin nahi dugula, dekasan agujero, esaten dugu nahi dugula, eta zulara laukoa, eta gutxi gora era luzera da 25 gehi 13, hortaz 28 dugu. Horren hemen hautatuko zuloa soilik, eta laukoa dela esango dugu. Horren jarriko dugu laukoa, eta aceptar. Gure kasuan, esango 28ko zuloa dela, esango dugu 28 honela, hortaz, 28, eta aceptar esango dugu. Eta gure kasuan zentrotiko. Zuloa bat egin haukagu, ondoren beste zuloa egiten dugu. Gure kasuan gero, makinen roskatuta, metrika 10 eta sakonera dauka zuloak 12 eta roskak 10. Hortaz, hautatzen dugu metrika 10koa, hemen esaten dugu roska lehenik, eta 10koa. Sakonera esaten dugu zuloarena dela 12, hortaz, hemen 12 jarriko diogu, eta akotaturikana honela, eta zuloa roskatu horren sakonera 10koa dela. Hortaz, aceptar esaten dugu, eta plan honetan esaten dugu hortxe bertan. Eta bukatzen dugu. Terminar, eta hor bako roska. Ondoren, daukagu hemen revoluzioz ustuketa bat, borobila, jarriko minateke plano honetan, berdin, eta revoluzio zingo duke keta hori. Hortaz, berdin da, revoluzioa da, esaten dugu sistema honetan, eta shift kontrolarekin, eskuineko botorekin, mugitu gintezken nahi dugu. Ondoren, esan da betzela, zulo hori boroilketa bada, kontaktorika bat izango balitz bezala, eta esango dugu, adibidez,
hemen egin nahi dugula, eta koordenak markatuko dizkiogu revoluzioz egin ahal izateko. Gure kasuan, dago 38 da zentroa, paret honetatikan, hortaz akotatu iten dut, esatea hemendikan honeaino 38 da dagoela, eta horretaz aparte esaten digu hemendikan gure zentrura, honela, gure kasuan diametro 40koa dugu, hogeira egongo da. Hortaz, hogeira esango dugu. Eta badakiu borobilketa hori, horrela hartzen dugu, akotatu iten dut, eta esaten dugu radio 2,5 dela, horrek esan diametroa 5koa dela. Honela. Markatzen dugu beti bezala revoluzio ardatza, eta egiteko esaten dugu. Egite horretan, zer nahi du, gehitu edo kendu. Orduan dazkagu agregar, cortar, edo agregar cuerpo. Automatiko egiten dugu, gehitu ez dugu behar, baizik eta kendu nahi dugu. Unkeketa horretan, terminal esaten dugu. Ja bakarri fantaseguan zuloa komunikatzeko hemen engrasadore barikoa, hemen dauden rodamentuak engrasatu izateko, zuloa komunikatuta egon behar du, hemen bera lauko zulo batekin. Orduan, beti bezala hartzen du zuloa, eta esaten dugu gure kasuan diametro lauko izango dela, hartzen dugu hemen tamaino de broka, esaten du laukoa dela, hartzen dugu, erdian jun behar du, horrek esan nahi du, 40koa izango dela, eta erradian hogei, sakontzen den zatia, horrek ez nahi du hemendikan 20 mm arte jun behar duela, eta mesatu plano coincidente ez, baizik eta plano paralelo. Un plano paralelo hori, nondik noa izango da. Honen plano hau, hogeira jarrita. Aurraz egin genezakela plano hori, Kantzunetan, berdintzai zuloa nondikan noa egiten dudan. Zentrotikan kanpora edo kanpotikan zentrora. Kantzunetan, ez egiten. Orduan, hor kolokatzen ez, eta egiteko esaten dugu. Orduan, gora, bera non nahi du, gure kasuan beraka da, eta hau izango ditzake gure zuloa terminal. Eta noski, ikusingo induke, desadetikan, beste zuloa. Biak, komunikatuta egon behar duten nahitan ez, olioa pasa alizateko, grasa sartzen digun elementua sartu alizateko. Ondoren, egingo nintzkoke alakak, batean jartzen dut 2,55 gradu, hemen dauzkago redondeo ez, bezik eta txafranar, hemen jarriko duke 2 dela, enter, eta esango nik honi, eta gero, terminar, eta gero hemen puntakoa, baita ere 2 gutxienez behar du roska horrek, eta terminar. Eta hori izango ditzake ardatza ia bukaturik, bakarrian ematzata zegumen metiko 33 bilerriruko ari egitera 30 luzeran, eta hortarako dakago aukera bat, roska jartzen duena, balio duena kanpo edo barne diametrotarako, homin kaso diametro nominal jartzen dugu, roska estandar, eta diametroa berak hartzen dugu. Orduan, aceptar esan dakoan, seleccionar cilindro esaten dugu hemen, eta aquí en el recto del cual se desplaza la rosca. El extremo del cilindro a partir del cual se indican izango da, eta extensión del cilindro ez baizik eta valor finito, zenbat aldeago mugu gara. Gure kasuan, 30 mm jartzen dizkigu, esaten dugu 30, eta metiko 30 bide pasoa estandara hori da, eta hor dakagu ja arroska esan dugu. Nun hasi, 30 areago. Finito esan dugu mugatua, zenbateneko luzerarekin. Eta hori zen litzake bigarren ardatza nola egiten den.